Denbora luzez mozorrotuta, hau egoera murritza, irribarrea eskutaturik isolatuta gabiltza. Orain txertoak ekarri digu itxaropenaren giltza, osasun eta duintasunez gozatu daigun bizitza. Orain txertoak ekarri digu itxaropenaren giltza, osasun eta duintasunez gozatu daigun bizitza. Indarrak batuz aurriritxiak utzita alden batera, premia berak eskaintzen digu leian sartzeko aukera. Arraunean lez elkar hartuta egingo dugu aurrera, ez dugu inoiz ezer lortuko bakarka joaten bagera. Arraunean lez elkar hartuta egingo dugu aurrera, ez dugu inoiz ezer lortuko bakarka joaten bagera. Bidezkoa eta ederra izan da urte hauetako jarduna, pekatu alda galdegitea justizia zor zaiguna. Bildu gaitezen pentsiodunok iritsiko da eguna, etzipenaren birusik gabe arnaz hartuko duguna. Bildu gaitezen pentsiodunok iritsiko da eguna, etzipenaren birusik gabe arnaz hartuko duguna. Eta hala izan bedi. Txirrindulariak, bizikleta martxa. Zuek txapelduna zaete benetan. Txapelduna zaete bizikleta hartu duzuelako gure eskubideak aldarrikatzeko. Txapelduna zaete Gipuzkoa osoa zeharkatu duzuelako pentsio duinak eta nahikoak eskatuz. Txapelduna zaete gizonen eta emakumeen arrakala bai soldatan, bai pentsioetan eskatu duzuelako bertan bera gelditzea. Eta txapelduna zaete baitza sistema, pentsio sistema publikoa aldarrikatzeagatik. Recordando una frase que le oí a un jubilado cubano en una entrevista, en una ocasión, que dijo, mire, nosotros no tendremos dinero suficiente, pasaremos estrecheces, incluso nos faltarán cosas elementales, pero hay una cosa que no perderemos nunca, la dignidad. Nosotros no la vamos a perder. Pentsionistak aurrera! Aktibatzea nahi dugu, pixkat aktibatzea, gizarte sektoreak, ikusirik bankaren eta Europatiken baitare datorren ofentsibari aurre egin behar zaiola, sistema publikoa, pentsio sistema publikoa deuseztu egin nahi dute, privatizazioaren bidetik joan nahi dute, Eskriba ministroak argi adierazten du hori, nolabait bankarien esku utzi nahi dituzte, pentsiotako diru guztiak, eta nolabait horrekin espekulatzeko, irabaziak ateratzeko, publikotasunarekin aberastu egin nahi dute. Eta horri da, aurre egin behar diogunak, langileok, erretiratuok, eta bai gazteek, emakumeek eta denok egin behar dugu, aurre egin behar diogu ofentsibo horri. Bakardabe uinak, gaueko uinak, eta egun sentiak eraman ditu. Gaueko uinak, eskutatuz, min handiak dudu nahi zinori ez esan.